Orain utzik ikusten duzuena, martxoak 30ean, aldarrikapenez, kulturaz eta jendez beteta egongo da. Mugitzen bazara, mugitzen da. Euskal Herria mugi. Borroka guztiak, amets guztiak bat. Mugida, indarrak batzeko deia da. Euskal Herria Bildu indarrak batzeko asmoz jaio zen. Etorrera eta sentsibilitate politiko ezberdinetako alderdiak bildu hasi eta erakunde zabal eta anitz berria sortu genuen. Gizarteko sektore ezberdinetako emakume eta gizonak elkartzen dituena gizarte eta herri proiektu bateratuan. Jarraitu nahi dugu alderdiak biltzen, gizarte sektore ezberdinak elkartzen, gizarte eta herri askeak lortzeko asmoz. Esquerra Republicana de Cataluña, Bloque Nacionalista Galego, Andetxa Astur, Puyalón de Kutxas Aragoiarrak, eta baita Kanarietako kideak bilduko zaizkigu mugidara. Erakutsiz, badela politika egiteko eta ulertzeko modu ezberdina. Herrietatik, mugimendu sozial ezberdinekin eta proiektu amankomunak garatuz. Orain Errepublikak koalizioko lagunak batuko zaizkigu alaber arratsaldeko 5:30etan hasiko den manifestazio kalejirara borroka guztiak, amets guztiak bat lelopean. Kulturari gabe, funtsi gabekoa da politika. Horregatik egunean zehar, zazpikaleak animazioz eta eztabaida gune ezberdinez lepo egongo dira. Musika eta dantza taldeak, feminismoaren inguruko hizketaldiak, koroak, txarangak, sare sozialen inguruko solasaldia, bertoko eta munduko kultura ezberdinak elkartuko dira Bilbon.